balio behar. Gauza bakar batek haren zorion joan gaudu. Emakumea, emakumezkoen kirola, eta emakumezkoen kultura azten jarraitzea. Gaur hemen, urrezko damorraren ematearekin, orain batzera gozen adez eta granadan, olatan, bi partida garrantzen dut. Ez, Donostiako udalak, ez dizu esaria horregatik. Gaur hemen zeritu eta pozten aldarrikatu nahi duguna da, gizarteko beste alor guztietan bezala, kirolean ere, emakumezkoek zuen lekua bezala, eta gainera, kirolaren goi mailan ikan. Hau, zuei esker da. Baliente, zaiena, etxean aintzatakoak izatea dela. Zure lurraldean, profeta izatea. Gaur, ala gara, eta sinetxe izan zuen. Ez da horre gehiagorik sartzen, itzalduntan. Eskerrik asko bihotz bihotzez. Gora gara, eta gora Donostiak!